Hau duzu, bi bertsu nahi duzun neurri eta doinuan osatzeko gaia. Amets, harakina zira. Bezero batek, sakurrarentzat ezurrak galdegin izkizu. Badakizu ez duela sakurrik. Hasi nahi nuen ene Xolomo, ederrena erakusten, baina gizarte honen egiak, azkarki doaz itxusten. Xakurrik ez duta kontzientziak, naiz eta ez didan uzten, naiz hasieran zalantzan egon, ta ez nuen garbi ikusten, bere ezurrak erakutsi dit, zertarako nahi lituzken, zertarako nahi lituzken. Bere mazela ezur hutsa da, ta soa ez du goxoa, ez dakit zein den bere loleku, zubipe edo basoa, ez dakit nola heldu den horra, zein den bere arazoa, baina ezurren galdeak egin, baitit barne erasoa. Ez itzazula ezurrak hartu txuleta osoa, hartu txuleta osoa.